Altxa, Aitor, bakarka jarriko zaitu lanean. Bueno, Aitor, pasa zen, Euskal Herriko txapelketa, bukatu zian mila, bi mila eta hamalau mila entzuleko plazak. Bukatu zian bertsolaritzaz mintzo ziren iritzi artikulua eta telebista saioak. Non dago orain bertsolaritza? Nondi jango du bertsolaritza datozen lau urte hauetan? Pasa zen Euskal Herriko txapelketa, bukatu ziren mila, bi mila, hamalau mila entzuleko plazak. Bukatu ziren bertsolaritzaz mintzo ziren iritzi artikulua eta telebista saioak. Non dago orain bertsolaritza? Nondi jango du bertsolaritza datozen lau urte hauetan? Milaka lagun finala undian, edo pantailei begira. Batzuk pentsatuz ai betirako, bertan egongo balira. Baina aparrak pasata ura, badoa bere tokira. Bertsolaritzan nun egongo den, galderak entzuten dira. Gaur eta orain hemen dagota, gure bidea hori da. Laurtean behin izaten baitu alako aparraldia. Duela gutxi azkena eta aparra pasada ia. Herririk herri, plazarik plaza, pizten da orain argia. Hori da gure ibilbidea, badaukagun nun aria. Plaza txikiek egiten dute bertsolaritza handia. Beraz herritan eta auzotan segiko du martxa bera. Urte askotan jarraitu duen bidearen arabera. Baina lehengoan geratu gabe, egin dezala hobera. Lau urte azkar pasatzen dira, testigua da norbera. Berriz helduko da olatua, ta igo egingo gera.